Kaixo, Leti Canales naz, sopelostarra eta surflari profesionala naz. Badakizu zer den surfa, edo zertan datzan. Egiten duguna da itsasotik ondulazio bat dator, eta gure helburua zutik jartzea da, eta zutik jarraitzea areraino, ez? Olatu horretan egin dezakegu bira batzuk, giro batzuk, aparraren kontra jo, eta honena izango litzateke arean amaitzea, ez? Eta horretan datza, oso divertigarria da. Surfa egin baino lehen gure gorputza berotu behar dugu, ez? Eta ni ariketa batzuk egiten ditut, berotzeko eta uretara prest joateko. Gure kasuan oso garrantzitsua da lepoaren biraketa, ez? Orduan, lepoa beratzen dugu eskuinetik ezkerrera, gero arraun egiteko, besoen rotazioare oso garrantzitsua da. Alternatiba eta hau oso zaila da batzuentzako, ni ja ohituta nago, aurrera eta atzera, eta orain aldaka. Bira batzuk, sinpleak izan leike, hankak zabaltzen ditugu, eta gure kasuan surflariok biraketa pilo bat egiten ditugu, ez? Aldakatik, ez? Orduan, enborra bera jun eta besoak erabiltzen ditugu rotazioak bilatzeko. Rotazioa plano honetan, rotazioak plano honetan, pasako gara belaunetara. Belaunak ere ikusten duzuenez, danak dira birak eta rotazioak, ez? Gure kirolean rotazio pilo bat egiten ditugu. Eta azkenik, oinak. Bestaldera. Hau izango litzateke, beroketa on bat. Gorputza daukagu berotuta eta orain zutuntzeak entrenatuko dugu, ez? Hemen ikusten duzue taula bat, eta gu margostuko dugu arean taula bat, ez? Zutuntzeak entrenatuko dugu, ez? Oso garrantzitsua da, zutik jarri baino lehen, arraun egin behar dugula konturatzea, ez? Hori ere entrenatzen da. Orduan, olatu hartu baino lehen, arraun egin behar dugu. Eskuak alde honetan jarretzen ditugu, enborra gora egiten dugu, atzeko hanka, inpultsa egiten dugu, eta zutik jartzen gera. Entrenatu behar da eta aldi askotan egin behar da, ez? Zutuntzen zarenean, abiadura hartzen duzu, pisua aurrera botatzen duzu, eta basoaz. Eta bonbeak egiten duzu, gozatzen duzu. Animatu eta gozatu surfaz eta naturaz.